Beste modu batean, baloratu egin dut herri kultura eta bereziki herri musika. Eta tradizioa ez dala gauza zahar bat, ez? Tradizioa gaur gauza berriena izan daitekela, ez da gauza fosilizatu bat, ez? Estatiko bat, zinezko bat, ez alderantzizkoa. Bildu, ikasi eta jo. Importante izan zen ere, bukatu zen dantza bat egitea iturrira jungabe. Nungo dantzatu nahi duzu, joara. Benetazkoa izan zedila, ez? Eta alde horretatik uste dut Argia taldea izan zela ere erreferente beste talde guztienentzat, handik aurrera. Zenbat talde hasi ziren beste modu batean ere planteatzen nola eraman oholtzara herrian egiten zena. Dantzarako asko jaso dugu eta egindako diskotan nik esango nuke berdia baino gehiago dantzadoinoa direla. Gainera aberastasun handia daukagu, ez da bakarrik kantitatez. Eta gauza berriena joko dute, baina nondik abiatuta. Hor badago oinarria, hor daude sustraiak eta hor badaude adar berriak, ez?